Kaixo launo, zer moduz zaudete goratzatzeaten itaz? Apaxi naiz, zer moduz zaudete, bai? Azperzuta ziur etxean egoteaz. Koronabiruz bitxo xistrin horrek etxean mantentze gaitu, baina nire inuen zuekin egon. Eta horregatik hemen naiz, ipui bat kontatzeko. Baina, egoera ikusita... beldurrezko ipui bat kontatzea pentsatzen. Bai? Betzate asko beldurtuko? Amatxoren magalen entzatzea sartuko, eta erdoien erazpian iskutatuta. Preza dute, astera doa. Bazen behin, Orioko herrian, itxasoan, asandu zen monstru beldurgarri bat. Itxasule bat. Bara, ez dute zer den itxasule bat? Bai, itxasoko zubia. Zer bizar ez da? Itxasoko zubia. Aterako dut ikusteko nolako zen. Bai? Preza dute, zerate, kakaiten bat dinaiz dure gainean itxan zaudete eta garbituko izan matxok, loaitatxok, bai? Prez zaudete? Ba, dihoa! Ba, bi eta iu! Zer? Etzate beldurtu? Txitxaritxo bat emate duzta? Piskat, piskat gaizkiat ez zain. Badakit! Eta magiten bat emadegu? Prez zaudete! Artoz magikoak! Ez egin trampa ez zaituzten eta ikusten. Gogoa daukazuei muxuak eta besarkadak emateko baino guain ez zaituzten ikusten eta ez egin tramparik. Artoz magikoak! Egin pelota bat! Eta hau da! Oh-oh. Ziur zaudetea artoz magikoak hartu dituzuela, ez egin tramparik, eh? Berriz! Artoz magikoak! Artoz magikoak! Egin pelota bat! Bota! Badak izagartatzen den, beti bezala, zuego saundo txikiak, baina gura sakzio ez dituztela hautz magikoak hartu. Hartu hautz magikoak! Gurazo, gamatxo, aitatxo hartu hautz magikoak! Hartu hautz magikoak! Eta egin pelota bat! Bota! Orioko herrian, itxasubea salduzten. Itxasubea, ez zion inungo arrantzaleri, arrantzan egiten usten. Eta norbait sortzen zenean, olatuen artean azaldu, eta denak kaiara bultatzen ziren. Baina patxik, bere bizeme eta alabai jaten emateko, egun batean erabaki zuen arrantzan ateatzea. Eta oliarraren kantuarekin kant batera, antxen. Abiatu zen arrantzan, eta moilarriko harriak pasa eta olatuen artean antxia salute, itxasu bera. Tapatxi! Nor zara! Esan zuen itxasu bera. Patxi! Nola ozartzen zara nire itxasuan arrantzan egite. Nire bizeme eta labai jaten emateko bestela ilingoia eta horretik atean naiz eta usartu naiz. Bueno, ez dezatela izan, ausardia ez dutela kontutan hartzen. Eta horregatik, patxi? Baize, eh? Utziko diazu, utziko dizut, arrantzan egiten, baina... Ordainetan, zure zeme zarena, nire morroi izan beharko du. Nire zeme zarena zure morroi? Bai! Nire zeme zarena zure morroi? Bai! Zema dekora? Betirako! Nire zeme zaharren azure morroi betirako. Bale. Ados! Urteko dizut arrantzan. Eta patxik bota zuen zarea eta txalupa bisiguz bete zuen. Itxasortzea juntzanean, bere zemen agusen ari. Txomini esan zion, txomi! Joan zaitez itxasortzera eta izan zaitez itxasugearen morroi. Bai, aitatxo esan zion txominek, bai. Baina betirako, eh? Betirako? Bale! Eta alatxe juntzan, gure txomin itxasartzera. Lalalala, nire usartu noiz. Eta ondartzan zegoenean, olatuen artean itxasubea salduzen.
Eta kakaskuta itxasartzetik joan zen ondartzatik. Eta bere etxera bueltatu beharren hori joa, beldurtuta getaia juntzen bizitzea. Itxasurria aserren horrein gabe gelitu zelako, horrengo goiztean patxiren zai zegoen. Eta patxiren, oiarraren kantuarekin du, atera zenean, antxe zegoen. Patxi! Zer dezoz, bere, seme, txomin ez alda morroi hona izan? Morroi hona? Kakaskuta junda. Ez dia zu izan. Bai! Horregatik zan egin honetan, beste seme bat daukat, izen edu Peru, utziko dira zu beste aukera bat. Azken aukera dezu! Bai, bai, bai. Eta utzi zion itxasugea arrantza egiten. Patxik, bota zuen, zarea eta antxoaz bete zuen, txalupa. Eta etxeak untzanean esan zion bere bigarren usemeari. Peruri. Peru? Joan zaitez ondartzara eta izan zatez itxasugearen morroi betirako. Bai, eta baina ez izan! Ez izan! Ez izan! Zurea nahi! Zurea nahi abezera. Kakati batez, eta ni oso sorta naiz. Super jatorra. Tala sekuntzan kantari. Ni osorta naiz! Eta ondartza iritsi zenean. Eta iritsi zenean. Orduan. Itxasurea. Eta kakaskuta, ondara iraguntan bizitzea. Lotxatuta ez zuela, betxea bultatu nahi. Itxasugea zerre batean, eta patxik ezer jakin gabe, horren hori izan ere arrantzaretea zen. Eta itxasugea, patxiii! Ez ez zer dezu, ez dira zer zango bat, berure kakaskuta jontela. Bai! Haze, ume kakatia dazkaten. Jane, jo, edo, eman nazun ez dazkeneko aukera. Nire alaba txikiera irati. Ari zanda, zure morroia, zure meskamea, betirako. Azken aukera bezala bihar jarri egingo zaitu! Bale, bale. Itxasugea iskutatu zenean. Eta itxasugea iskutatu zenean. Patxik zarea bota zuen. Eta... lupiz bete zuen. Txalupa. Eta txek juntzanean, bere, alaba, txikienari. Irati di esan zian. Irati? Joan zaitez itxasertzen aitez, zan zaitez. Itxasugearen. Neskame betirako. Nahi, aitatxo. Baina ez izatzen! Ez, kakati ez nahi ni oso usartu. Eta irati, mantxo, ondartzara joan zen. La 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 la. Eta itxasartzen ez degoenean, itxasugea sartzen. Eta irati, aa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 a
duen? Gustatzen zaizu, eh? Ba, orduan, guzti hau pasatzen darean, elkarrekin. Momentu ederrak eta honak pasako ditugu. Musu pila batzu entzat, eta betzte bat arte dagunok. Mila esker!